irutasun santua ospatzen dugu, jangoikoa gure federen jangoikoa zelako dan gogoratu gura duzku gaurko egunak. Jangoikoa aita semea eta Espiritu Santua maitasunari lotutako irutasuna da. Hauxe da, jangoikoaren gana iristeko pasaitza, bere errukia egunez egun sendoago eta iraunkorragoa da. Jesusengan ikusi eta ikutu eginkea, aita jainkoaren aurpegi errukitsua. Jesusek Nikodemori zuzentzen deutzazan. Berbiak agaitzen deuzkue, jangoikoaren seme eta alaba kutsuna garana. Aitak maitasun utzez bialtzen dau Jesus semie. Maitasun hori jaso egiten dugu eta horretan oinarritzen da gure kristaun hortasuna egitekoa. Bateotik gure bizitza Espiritu Santoen bidez Jesusengan agertzen emondako jangoikoaren maitasunezko esperientzia horrek itxuraten dau gure bizitza. Jainko hori pertsonen alkarti, familia, hoize da abia puntua eta aldi berean ispilua eta horra begiratu behar dugu Kristein jaulez. Jainkoaren herrilez bide egiteko, gure alkartea jainko irutasunaren aurpegi islatzen dabe. Jesusen jangoikoaren gan sinistu zuzentzen dugu gure alkarte, eta evangela zitza urratzak. Alkartele sinistu behar dugu norberekeriak etiketan gaindituz, eta nok bere buruan nahiko dauala pentsau barik. Gure Elizbarrutiko evangelizatzeko planarin mila kolore goiburua gogoratzen deuskunez, desberdintasunetatik batzen jakin behar dugu. Jangoikagazko alkartasuna, gure arteko alkartasunain iturri sustapen eta alburua da. Jainko irutasunaren sinesteak beategite eta dizkietasun bihurtzen dau gure kristau bizitza. Aita agertzea emon, eta bere espiritu agintzen duzkun Jesusegaz bat egitean. Azten gara kristin jau izatea. Bat egiteron honek hartu emona erten bako adizkietasuna otoitza. Jangoiko gazko alkarrizketa eskatzen dau. Aintzira gardenean murgiltzen dantzekoa da. Jangoikoaren maitasune zinguratuta bere seme alabalez dagokigun izaera horri barritu egiten dugu. Jainko aita dugu. Eta ondorioz, urkoak anai arreba ditugu Jesusengan, semearengan, jaunarengan sinisten dugu. Eta Espiritu Santoren doiari esker, haren atzetik jarraitzea eta beragaz bat izatera bultzatua gar. Jainko aita seme eta Espiritu Santuak etxerako lanak ipintzen duzkuz. Pertsonen batasunak, irutasun santuak, eleiza misterio, alkartasun eta misinio egiten dau. Bateatulez gure inguruan alkartea begitxo eta zerbitzari batezbe, behartzuen eta zifritzen dagozanen alde. Izatea dagokigu. Alkarte otoizlari, fedea eta bizia ospatzen dagoen alkarteai. Barrenaren posa iragarri eta horren lekukotasuna emoten dagoen alkartea abian dan alkartea. Ateak irekita dituan alkartea. Hoi izan nahi dugu, ate irekitak ja barrutik irekita euki behar dugule. Gure eguneroko bizitzan partekatzen dugu zanarekin, hasi behar gara gure ate ireki. Jainko aita, egiaren hitzadan zeure semea, eta Espiritu santutatzaile bizaldu dozuz mundurak izanumeko mehoi, zeure misterio miragarria agertzeko. Egizu egiazko sinesmena autortuz, ezagutu daigula betiko irutasunaren aintza, eta gurtu daigula batasun algustiduna. Otoitzonen hasiera ematen dutzo irutasun santuaren ospakizun honi. Eta gaur gure lekaide eta monjan alde egiten dugu otoitza barkatu, prorantibus eguna ospatzen dugulako. Urte osoan zehar gure alde otoitza egiten eta eskatzen dabenen alde, eskatzen dugu. Otoitzaren hasieran egiaren berbie bidaltzen dagoan aitari dei eginez. Oda, bere semeari, benetako berbie, Kristo bere berbie, bere bizitzan gorpuzten, aragitzen dala erakusten deuskulako. Hainbeste alditez esaten doan zerbait, berbie eta bizitza eskutik doazana. Hain doaz eskutik helduta, non santutatzi espiritu emon zaigun jangoikoaren bidea, zein izan behar da, zalantzarik izan eta ezagun. Bidea egiazko fedea, Kristok erakutsi duzkun hori, erakuste da irutasunaren maitasunaren irudi izateko.
bere handitasuna eta bere boderea egun batean bere benetako irudia izatera iristen dela ikusiz. Jainko, gure jauna, zure izen santuari dei egiten dutzagu. Eizu santu zeure almenaz aurkezten dutzugu sandoa honek. Eta euron bidez bihurtu gaizuz guztiok zeuretzat betiko pari atsegingarri. Parien gaineko toitz honetan, jaunari eskatzen dutzagu, bere izenaren deia izan daitela, aurkeztuko dutzugu sandoe honen sakrifiziorako bidie. Ototzen dugu bezala santutasun hori, aurketetako ari jagokonez eskatzen dugu eta eraberean gu gai izan gaitezan eraldaketa hori onartzeko gure bizitzetan. Jangoiko hori bezkeintza irankor izan dakizkion zu aita zeure zebe bakarrarekin eta Espiritu Santuarekin jainko bakarra zara. Jaun bakarra ez pertsona bakarra. Ez badase izate baten hiru pertsona eta zeuk irakatzirik zure aintza sinesten duguna bera. Ezeren alderik gabe autotzen dugu bai zeure semeaz, bai Espiritu Santuaz. Honelan egiazko eta betiko janko atotzen zaitugula, hiru pertson gurtzen dugu zaldi berean. Hirurak izate batekoak eta hundistasun berekoak. Hirutasunaren itxaurrearen hasieran osatzen daben pertsonak gogorazi zazten da. Dana bardinak dirala eta natur bakarra direla. Jainkotiara hiru pertsona izan arren, batasun horik jankoikoaren maitasuna erakusten duzku. Danok bizi behar duguna, eta benetako kristinau izatera deitua gagozana. Prefazio horrek jangoikoaren agerkundearen sinesmenaren beharraz berba egiten duzku. Bere osotasunean. Hirutasunezko ezein pertsona hierarkizatu edo mendearen gartu gabe. Horrela triteista bihurtuko geinduko zelako. Hirutasuna gurtzen dugunak duintasuna beraren bidea erakutsi behar duzku. Eta trinitateko pertsonan maitasuna bera da gure egunerokotasunean helburu hori bizitzeko gai izateko. Jainko gure jauna, betiko hirutasun santuetaren batasun hausezin autotu dugu. Eizu hartu dugun sakramentu honetan aurkitu daigula gorputzarimen osasuna. Eukaristiak azkenerako jangoikoaren maitasun hori aldarrikatzen dugu, gure bizitzetan. Ekintza pasiboa, sakramentuaren harreran, eta ekintza aktiboa, fede profesioan, bidez eguneratzen den maitasun hori. Hau da, guk geuk bizitzetan gure fedea dan hori profesatzeko eta bizitzeko gai izan gaitezan usten dugu. Hirutasunaren batasuna bera da gure bizitzetarako obrarako. Eta berbarako norabide berean eskatzen duguna. Eta horrela, jainkoak munduari eskaintzen dutzen salbamenan bide izate.